ikusi duzue, Bela Ribero, bai, esan, beno, Gabon, Dorleta Urreta Bizkaia, ze pozal, linea erotikoa. Hombre, behar deuna. Behar deuna pixkat bixi poxa, hori da. Eta Aitor, bi abizenak esango ditut, Altuna Etxabe. Gabon. Gabon. Zorionak, zuri ere. Ba, eskerrik asko. Enteratu gara gainera denetarik egin dezula, ez da, hemen. Ibiliga, saltza eta saltza. Saltza. Eta, noski, ekine, bestalde hortan, ekine atorra sagaztik, aixo. Zorionekoak gu, estrainu eguna daukagulako, eta argiz, astero izango duzue hemen 10 puntuan. Asteazken larun bat, eta igande bai mehatxu bat da. Bela Ribero, bai esan, hemen. Hor nahi zaituztegu. Noski, astero izango dugu, zergatik behar dugulako, bixipoxa pixkat behar dugulako, pandemia batetik gatozelako, epoka triste batetik gatozelako, Euskal Herrian inoiz ezalako ligatu, Euskal Herrian agian behar direlako linea erotikoak. Zenbat gauza behar dira Euskal Herrian. Hasi, Aitor, zergatik Bela Ribero bai esan? Ba, sortu zen ideia pixkat nahi gabian. Etorri zen pixkat ideia linea erotikoana, eta altzule izan espazio oso komiko bat edo histori bat kontatzeko. Eta hola sasekinan, Kuarriako 3 lagun, ni Uxue eta Uxue, hau idazten. Hasieran inorrek ez zuen uste bukatuko genunik, ingo genunik, hasiko gineanik, jendea bastante koinan hartzen zigun. Eta, atea zen Hernaniko udaleko sorkuntza beka bat, izen eman genuen, inongo esperantzik ez genuen, pandemia etorri zen Hernani bai, pandemia bat egon zen tartean Hernanin ere, eta bertan bera gatza proiektua edo. Eta gero kurtso horren bukaera aldea edo, udalak esan zigun bekaren zati bat irabazi genula, orduan bekatxo bat eman ziguten, eta bekatxo horrekin esan genuen, ez ziguten inoiz gehiago diruik emango gure zerbaititeagatik, haseke aurrea. Eta holaxe hasi ginen. Holaxe hasi, eta gero izan zen, jada, taldetxoa zuek osatuta zenuten aktore bila hastea, ez da? Dorleta nola jasa zenuen zure lehenengo dei hori eta esan, zer da, zertaz dijo hau? Niko batzen, Aitor jarri zan, harremanetan nekin. Ere izan agoatzen da, e-mail ezan, telefono zan, osortzan. Baina niko batzen, hori Hernaniko gazte batzuk gea, sortu dut ezakizte, diru laguntza bat eman digute, bakizzer da. Bueno, eta bakizzer da, pasak idoia, eta sinitzen irakurtzen idoia, eta gustatzen pila bat, batetik ideia, eta bestetik nola emakumetasuna, gizontasuna eta sexua nola zeon eamana. Iritzitzen oso inteligentia ziala Hernaniko gazte hauek. Eta gainera hori dena, eaman da, humoretik. Orduan iritzitzen oso proiektu interesgarria. Eta nahi zen, bai. Eta gainera, emantzaten personajia oso politia zen. Inez. Inez. Eta... Eguzu spoiler pixka zine, Inez. Inez da aktore bat. Aktore asko eta asko bezala, diruik eta lanik ez dakana. Eta nun aktuatzen du, linea erotiko hortan, pertsonaje desberdinak eskatzen dituztenean, horratatzen da bere aktore esena. Eta ibiltzen da kastinetik kastinea, eta gizzer, gero sexuare bai, moitua da, batetik, bestetik, orduan bizitza aurrera nahian da bilen neska aktore bat. Neska aktore bat, sexuaz taburi gabe hitz egiten da, ezta? Ba, saiatu geha, egia esan, gidoia idazten egonean denbora pilo bat, eta, karo, inoiz ez degolako ez errin, geha hiru desgrazia da, esan nola, baina oso inteligenteak, Hernanikoak. Izan dugu Dorleta, kortik aurrea, ia. Baina ez genekin oso ondo nola tratatu gaia, eta beldurra asko matez dugu sexualitateen gaia edo lantze hortan, eta sexu estena esplizito batzuk edo egote hortan, ez da lain esplizitoa ere ez, baina hor dago. Abergatuko zegoen pixka, ranzio, berde, zikina, eta hori izan genuen beldur raundinetako bat. Beste ez, beldur piloa genitun. Eta bastante pozigatu geha egia esan emaitzakin. Bai, planteamendua zen kapitulo bakoitzan edo sexualitateen bueltako gai batzuk lantzea, baina elkarrezketa, harrian ozkon elkarrezketetan, eta etxean dauden konversazioetan edo daudenak, eta gero aparte daude dei erotiko horiek. Bai. Dei erotikoak, zenbat gauza ikusteko badakit desiatzen zaretela, baina guazen hitz egitea pixka bat, pertsonaiak. Ze pertsonaiak egon badituzue hor dexente eta biktima asko, guazen pertsonaiak ikustera. Kafe gehiago nahi? Badaukanekoa. Gaur kobratuko dugu?
Kobratu balanian usten baiazu igual bai? Oandik horrekin alzabiltza? Nahizu kaferik? Laos, Peraider! Utziazu epakian, lanin behar dudala! Ei, azukre horti dago. Jo, ze gertatzen zaio oraingoan? Hilabete bukaeran. Bai, baina gaur bereziki erretxin dutan abari zaio. Lasai, neskak moldatuko gea, ez da telefono deiak osten zaizkigun lehenengo aldia. Ez da lehenengo aldia, hor ja ikusten da ez da lehenengo tensioak, ez da Dorletak esatezun bezala, Dorletak esatezun bezala aktoren mundua eta hilabete amaieran iristen danean, ze komplikazio. Denbora oso gutxian grabatu dezue hau dena, lana, lantaldea, bikaina. Bai, ze 2 asteburutan grabatu gendun. Hombre, ensaioak eta izan genitun lehenago eta irakurketa testuan, ez dakit zer, baina 2 asteburutan. Hortxe jota fuego guztian sartuta. Bai. Lehenengo aldia, linea erotiko batez, ez da? Bai, uste dugu baietz. Bai, izan zen oso azkarra guretzak grabaketa momentua da, asako ordu sartu genituen, sartze ginen supergoiz, atatze ginen superberandu. Eta, karo, gero bai izan, proiektua oso prekarioa izan da. Eta dago aurrea lagun piloa genitulako, jende pilo bat involukratu zalako, eta gero mugatu behar izan dugu grabaketa ere epe horietara, espazioan epeetara, ensaioak ere esan duzu, pero gentun 2 ensaioetxo, eta gero beste guztia zuekin zen duten aurrea, eta bai. Lehenengo zuk esan dezun 3 desgrazia eta desgraziatu hoien idea izan zena, gauzatu ikusteak, poza. Metxo bat? Kriston poza, bai. Ze izan da superluzea, meretzen hasi ginean, eta guain, 23 gaude hemen zuekin ez, izan da oso emozionantea. Bai, nire gogatzen ez, aurkeztu genuen 2021 bateko azaroan, eta lehenengo aurkezpena edo izan zen, inguruko jendeakin, parte hartuzun jendeakin, pixkat, gure gure umian bataioa izango batzen bezala kasi. Eta izan zen gauzat oso emozionantea. Hernanin dena bere lagunak, dena zegoen argazkina fotoko, dena dotoren, iguala. Gugina azkenean, xinklona, guapo eta danak. Pasagat, oso polita izan zen. Jendia, txaloka, parrez, baiet, izan zen. Publikoa ere, guri azarra. Lauratzean, baina, bueno. Ziztainako txalo zaparra da gazte honez. Baina, bai da, kristolan piden dugu, kriston jende piden involukratua, ordu pila bat sartu ditugu, baina atera zehoz eta oain ingo bagenu beste modu bat egingo genu seguru, baina, bai, oso pozik. Egindakoakin pozik, ekine bai? Bai, horre galdetu nahiko nioke, garbi geratu zegu, Hernanin, txotx garaia pairatzeaz gainera, sorkuntzak baduela tartea, eta posten gara, Gipuzkoan bereziki pozarren gaude, eta galdera, Aitorri oraingo honetan, zein izan da erronka zailena edo gehien bete zaituena sortzaile gidoilari, produkzio exekutibo, ekoizle, produkzio laguntzaile, marketing, harreman publiko, ate jotzaile, zein coach emozionala. Hartu eta aipatzea coach eta taldearen kohesio lan hori, Aitor? Gutzako, netzako, politena ustetik izan zela gidoia idaztea bea. Azkenean izalako oinarria bezala ez, baina egia, hainbeste ordu izan da, hainbeste denbora pilo bat egon ginen gidoiakin. Zesate genuen beste zer ez dakigu egiten, baina idazten gutxinez bai ez. Eta gero pasa genuen filtropioa pasa genituen, genulako aktoren gana iristea zozaitxukuna, eta fundamentuzkoa, eta luzatu zitzaigu pila bat ez. Eta ginean gu hirurak, nita beste bikideak, egunero, atxaldero, astebururo, horrekin bueltak eta izan da politena zalako autosuficiente bezala ginen idazteko, onke sea ondo gaizki, baina bakarrik algenun. Eta gero ensaioa, rodajea izan zen lokura bat, pasagun oso ondo. Eta edizioa izan da igual nahi urrutinak atzatzean, ez dakit ez erriten orduan goreakin. Eta horri xue gontzan atope eta bai. Zuk esan duzu, talde handia elkartu zeatela eskerrak ere sortzaileak izatea gauza bada, baina sortzailez gain
biktimak behar ditugu herri hontan eta horretarako lagun asko ditugu, agian lagun izatea uzten dutena momentu baten beste marroi sartu eta gero. Baina hemen ikusten dugu spoiler txiki bat egingo dizuegu, lehen atala ikusi baino lehen, eta zuen biktima horietatik lehenengoa Nerea Arriola. Hori eman hori. Gerriari buelta eman eta abduktorei bisitatxo bat eginez alkarteko tentsioak askatuko ditugu bulbo kabernosoa laztanduz. Agian pasainea, Abixatu egin bergenion gaixua. Bueno, agian abixatuta hobe, baina horrela ikasi egingo dut, beste behin masaje bat eskatzen begute, jakingo du zer egin. Bai, lehenengo aldiara masaje bat eskatzen digutela, Bai, ez esango nuke. Bai, hemen gauza xelebra asko eskatu izkigute, baina masajea gaur lehenengo aldiz. Eta gustu dut azkeneko aldia izango dela. Ez izan gaiztua! Bulbo kabernosoa, normal. Horrek bero, jartzen zaitu. Serio okurritzen behar dago idazteare eta grabatzea parrin gabe. Hori ere garrantzitsua. Oso zaila. Kabinan sartzen ginen bakoitzean, zen kabinetan ja dira deiak eta zen pixka disparatuena, ez? Eta hor zen, behin gaina kabina erdi puskatu, ze pasatu? Bai, erori zan, zakeze, bai. Baina ondo pasatu, kabinan pesatzen guen oso. Agian ez duzu pensatu, agian benetako linea erotiko bat jarri beharko dela herri honetan? Horrozen ez. Aixuni hor txakuntzaioa, zakendi aukera honena dan, baina bai. Ondo. Eta hemendik aurrera, izan dezuen zoramen horrek, bigarren partea izango du edo zer aurrera begira? Ba, iritsi gara 23a arrastaka. Lehertuta. Bai, lehertuta. Oso polita izan da, baina gero guk azkenean bakoitzak ere gure lana daukagu. Eta izan da oso zaila, ez, konpaginatzea bat eta bestea, eta oso proiektu aparteko lan prekarioetan gaude ere sartu, eta orduan karo izan da enkuadrea oso zaila. Azkeneko fase izan da herriz-herriko proiektzioak edo, eta izan da guretzat ere opari bat, jutea leku batea, espazio batea, udaletxe batea, gaztetxe batea, eta jasotzea feedbacka, baina egia nekatu gaitula asko. Kontatu anekdotaren bat, olako emisio horietako baten bat ola daukazuena burun. Ba, izan da oso desberdina. Herriaren arabera, publikoaren arabera eta espazioan arabera izan da oso desberdina. Baten serio egon dira, bat ere parrin gabe? Bai, eukitugu, bai. Horre, izan zen Endaian politena, nire guretzako, Endaiako gaztetxean, gaztez bete zan, zegoen dena beteta, kriston parrak. Gero polite zan, zestoako udala kantolatu zuen, ostegun batean, pintxopotea zegoen, euria izun, eta ginean gu eta beste lau. Bai, oso polita ere, guretzat. Lagun baten denda batean bota genuen ere, bai. Eraman gaitu leku ezberdineta. Eraman zaitu, eta orduan Euskal Herria osotik mugitu zarete? Bai, egia gehiena mugitu gela Gipuzkoan, Gipuzkoan. Bai, kasi kanpora ez gehatea. Oso zaila zelako gutza, azkenean egun osoa suposatzen zigun, junda etorri biltze horrek. Eta gehiena Gipuzkoan mugitu geha, baina bai, polita. Bueno, badakigu, kapitulo guztiak kolpez kolpen emititu eta gero promozionatzen segituko dugula. Honek Euskal Herria zeharkatu behar duelako. Ze gaur egun sare sozialetatik ikusten ondo, baina bertatik bertara, aipatu zu denda kulero dendatan, edo taberna ilunetan, ez dakit, parkean, horretarako akaso baliabide gehiago. Politaletzak guztartzea kuleroetan, taberna ilunetan. Guztartzea beti ondo dago? Bakizue. Hernanikoa naiz ere. Ulertu duzu inteligentziarena. Beno, iruditzen bazaizue, zuen lana, lehenik eta behin eskertu. Beti esaten dugu, sortzaile kriston ederrak direlako gure herrian. Xoxa gehiago behar, laguntza gehiago behar. Ondo legoke, ez da? Bai, eixe. Esan duzu, behin emango digute dirua guazen aprobetxatzea. Ja horrela hasten ditugu proiektuak. Behin emango digute, gehiago eman diezazuela. Mila esker etortzeatik. Zorionak, baina bigarren partea arnaz hartu. Hartu arnaza, lasai, sakon, eta gehiago nahi dugu. Eta zuentzat, hemen, Hamaika telebistan, Primizia telebistan, Belarri Bero, bai esan.